Opila, gaietak edo gurina, geroz eta produktu gehiago saltzen dira monodosi formatuan. Itxuraz, ontzi txiki hauek erosotasuna ekartzen digute, baina zerren truke. Hasteko normalean, garestiagoak dira. Gainera, plastikoaren erabilera ikaragarria da, eta gehienetan ezin dira birziklatu. Baliabideak xahutzeaz gain, hauen ekoizpenak energia asko kontsumitzen du. Zer egin dezakegu? Monodosi paketeak ekidin eta formatu handiagoak aukeratu. Adibidez, gaietak erostea. Erabilera bakarreko bilgarridun produktuak baztertu. Posible denean, erosi soltean saltzen diren produktuak eta erabili beirazko edo plastikozko ontzi berrerabilgarriak. Ez ditzagun hondakin gehiago sortu praktikotasunaren izenean.